Latza. Hola, zer duzu, Mikaela? Bilatu oso. Bai. Gauk oso muride nahi baduzu, bai? Badu, da bi aldeetako. Moderno. Gizaude? Konstituzio gabe. Gizaude ez. Bai, handi bai. Bai? Bai, bateko indikero betaztuko ditu. Bai. Puxka, atzera beharko du. Misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Eruke jauna. Eruke jauna. Kristo erruke. Kristo erruke. Eruke jauna. Eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala begiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoi. Jaiko jauna, zuk bakarrik eman dezakezu bizia heriotzaren ondoren. Atera ezazu Josemari gure anaia pekatu guztietatik. Kristoren piztuera sinistu duen ezkero, piztuera egunean zurekin izan dadin zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Apokalipsis liburutik. Nik, Juanek, mintzo bat entzun nuen zerutik, eta onera esan zidan, idatzi ezazu. Zorionekoak jaunarengan hiltzen diren hilak. Bai, hala dio espirituak, har dezatela atzeren beren nekeetatik. Lagun bait dituzte beren egiteonak. Jaunak esan da. Aldi hartan Jesusek horrela esan zien judutarrei, egiaz diozuet, nire hitza entzuten duenak, eta ni bidali nauenari sinisten dionak, badu betiko bizia, halakoa ez dute epaitzen, heriotzatik bizia igaro baita. Egiaz diozuet, badator ordua, eta iritsi ere bada, hildakoek jangoikoaren semearen oihua entzungo dutena, eta entzuten dutenak biziko dira. Aitak bizia bere esku duen bezala, semeari ere eman dio bizia bere esku izatea. Eta eman dio epaitzeko eskubidea ere, gizonaren semea delako. Ez zaiteztela harritu hontaz, badator ordua, hilobietan daudenek, haren oihua entzungo dutena, eta aterako direna. Ongia egin dutenak, bizirako piztuko dira, eta gaizkia egin dutenak ondamendirako. Jaunak esana. Gure bizia doai handi bat dugu, estimatu beharrekoa. Benetan bizia ze gauza handia den eta batez ere, ez bakarrik gizakiona, baino batez ere gizakion bizia ze gauza handia den pentsatu behar dugu, ze misterio izugarria eta ze balio handia dauken. Ez da besterik gabe kasualidadez sortu den errealitate bat bizia, baizik eta pentsatu behar dugu jangoiko on batek eginak gerala. Zein modutan sortu zuen mundua, zein izatu zen prozesua, zenbat denboran, hori beste kontu bada zientziak argitu beharko duena. Baina guk, esan genezake, pentsamendutik eta fedetik ere bai, ikus dezakegu ez daitekela sortu gauz bat besterik gabe kasualidade hutsez. Horregatik, badakigu jangoiko ahal guztidun batek eginak gerala eta gauza guztiak bezala hala gerala gu ere eginak. Are gehiago, Jesusek nola baite ulertzera eman nahi digu jangoiko hori nolakoa den. Eta berak adierazten digu jangoiko hori errukitsua dela eta maite gaituela. Horiek izango lirateke
Jaungoikoaren ezaugarri nagusienak, beti jaungoikotasunaren ezaugarri nagusietaz aparte, hau guztituna dela, beti erekoa, dena dezakela, baino badaude beste bi ezaugarri horiek Jesusek erabat errepikatzen dizkiguna. Da maitasuna eta ontasuna eta errukia. Jaungoikoak nahi du gu zoriontsu izan gaitezela. Horregatik, Jesusek bere sermoirik nagusiena hain zuzen ere zoriontasunena du. Nola saiatu behar daukagu mundu hontan gu zoriontsu izaten eta gure ingurukoak ere zoriontsuago egiten. Hori izango litzateke Jaungoikoak erakutsi nahi diguna. Badakigu hala ere mundu hontan gu alde batetik mugatuak geralako eta bestelako faktore asko egoten direlako tarten erabateko zoriontasuna ezinezkoa dela. Mundu hontan ez gaitezke hortara iritsi. Baina edozein kasutan Jaungoikoak bide hori erakutsi nahi digu. Gizakiarentzako mesedegarria dena. Eta eskatzen digu, elkar maitatuz, bizi gaitezela, edo saia gaitezela behintzat, elkarri lagunduz, oso bereziki premian dauden eta zakordatuz, txikienak, baztertuenak, gehien sufritzen ari direnak, horiek denak modu berezian maitatuz. Berak egin zuen bezala. Hoxe da Jesusen egin duena eta modu hortan ere zoriontsuago izan gaitezela. Baina ahaztu gabe, gure mundu hontako ibilbidea baita ere mugatua dela denboran. Lehen edo berandugo bukatzen zaigula bizia. Doai baliosua da, baina mundu hontakoa behintzat bukatzen da. Eta hor ere, Jesusek gogorazten digu, lehengo Greziako filosofoek eta esaten zuten bezala, ezkera da materia hutsa, badaukagula baita ere parte espiritual bat. Griegoek arima deitzen zioten horri eta ez da desagatzen, ez da desegiten, ez da hiltzen heriotzarekin batera. Baizik eta bizirik dirau arima horrek. Arima hori Jaungoikoaren presentziara dijoa. Eta hor Jesusek batez ere konfiantza transmititu nahi digu. Jaungoiko on horrek maite gaituelako, errukitsua delako eta betireko zoriontasuna eman nahi digulako. Gaurkoan, Jose Mari despeditzera hemen elkartu gera bere herrian, haien konfiantza sakon horrekin. Bere mundu hontako ibilbidea bukatu da, baina gure esperantza da orain bere anima Jaungoikoaren presentzian izango dela. Gainera, berak, esan genezake, bidea konpartitu zuela Jesusekin. Jesus ere zurgina izan baitzen. Jose beti ipatzen da, San Jose, baina Jesusek ere bere San Jose lana kumplitu zuen eta konpartitu zuen esan genezake ogibide bera. Gaur eskatzen diogu Jaungoiko on horri. Berak halako ejemplo ezberdina jarri nahi izan zituen Jesusek guk erruki hori, maitasun hori urar genezan. Baina behin baino gehiagotan errepikatzen zuen bat hartzai onarena izan zen. Bera da gure hartzaia eta gu bere ardiak. Eta bera hartzai on bat da. Ardi bakoitza bereizten duena. Denak ezagutzen dituna eta denak maitatu egiten dituna. Eta bakarren bat galtzen bada, bakarren bat urruti galdu eta gelditzen balin bada, hartzaileak besteak utzita haren bila joaten da. Modu hortan nahi du Jesusek ulertzea gutako bakoitza berarentzako oso baliosua gerala, oso importantea gerala, eta nahi duela gure artean ere hola jokatzen saia gaitezela. Eskatzen diegu bada hartzailonari, mundu honetan ere zurgina izan duzenari, hartu dezala Jose Mari gure senidea goiko zeru hartan. Han atsedenan, han zoriontasuna, han pakea izan ditzala. Eta handik ere gure alde egin dezala.
bitartez. Amen. Ager zaitez jauna Jose Mari zure zerbitzariaren alde, eta egizu berorentzat eskaintzen dizugun bake opari honen bidez. Pekatu kutsurik edo argalkeriaz egindako utzi gelditu bazaio, garbi eta barka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Ora bihotza. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, baita guztiz santu, jangoiko al guztirun betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, go guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, go guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu bozez betei kantatzen degula. Seruta
berak saltu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak eman ez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afaloa berdin karizaturik, berriz eta eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok hortatik, hau nire odolaren karizan data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori garri. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gehituzulako. Eta aparik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure ikasantuarekin, Francisco gure gozenarekin, eta niz izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, biziko itxaropenean joan diren gure semideak bari, eta gure etako guztiak aritzatu zeure aurpegiaren argizan. Errokizak izigu arren guztio betiko bizitza eritxi dezagun. Angoikoaren ama Maria Doazuarekin, haren sena Jose Santuarekin, apostolu Salgoekin, San Juan eta San Pablo, San Antonio, San Miguel eta gizarte guztietan zure bizite izan diren santuek, haikin batean gure zaitzagun. Jesucristo, zure semearen bitartez. Bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jakoikoan guztil horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aintza guztia, gizaki eta gizaki guztietan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean
Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zuekin. Emaiozue pakea. Jainkoaren bildotza, moduko pekatua, kentzen duzuna, jaunaren maila deituak. Jaunari urtetik aurkez bere txantzatzio, gaizatzu bat esentatuko naiz. Oh
izenean eta parrokiak izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Jose Mariri azken agurra egitera, familiari une hauetan zuen gertutasuna azaltzea eta jagoikoari bere harimaren alde erregutzera. Muchas gracias, en nombre de la familia, en nombre de la parroquia, a todos los que habéis acudido hoy aquí a despedir a Jose Mari, a acompañar a la familia y a rezar a Dios por su alma. Eta guain bukatu horretik, azken erreskursoa egin izan. Bizitzaren azkenean, maitasunaren galdean, legean dudan legea, zaindu barrutan korea. Gogia Ireki ezaiozu jauna, Jose Mari gure anaiari, argi eta pakeren zure etxea. Beroren alde ospatu bai dugu bazko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jaun, ezko egin, zerika, zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen.